zuentzat dira besti honen lerroak, kantu honen leloa. Zuentzat ere gure begirunea, sarkada beroena. Urrian Zabalena bigarren gaztetxea egite ditu 15 urte eta horregatikan hainbatekin zain ditugu urri osoan, ez bakarrikan zentratuta egun hontan, ze azkenian ez da egun hau bakarra bultzatu behar duguna, azkenian egunerokotasuna da. Eta orduan urria ikaina eman jogu, bai esan barra dago, ez gala urrian bakarrikan zentratuko, hemendikan aurreare bai gauzak antolatuko ditugula, edo zerrei erantzuna emateko, eta azkenean gaztetxea tresna handi bada guretzat. Atxaldian eukiko dugu hain bazkaria idia prestatzen hor, parrilla da, lasaña eta kostilla, eta gero potea eukiko dugu txaranga batekin, emaioek izena duna, eta azkeniz kontzertuak antolatu ditugu hemen, Zumardian, eta aipatu hola destakatzeko Lágrimas de Sangre Barcelonatik datorrela, eta nik uste jendia etorriko dela, eta kontzertu daude behira, azkenian ahalik eta gazte guztiei behira, bai punkiak, eskazaliak, denetariko musika egongo dela kontzertutan, eta hori izan da egun handian proposatzen duguna.